Dragoi Unibertsitateko ikerketa lerro batean ari naiz nire gradu bukaerako lana egiten, diseinu mekanikoko departamentuan hain zuzen. Diseinu mekanikoko departamentuak hainbat transmisio mekanikoren azterketak egiten ditu, eta nire gradu bukaerako lanak engranaien arteko kontaktuak aztertzen daben programa baten mailatuaren denbora murriztea dauka helburu bezala, hori eta bi dimentziotatik hiru dimentziotara hobetzea. Teoria praktikara eramatea oso garrantzitsua iruditzen zait, ze azkenin teorian bakarrik ez da ikusten bere baliogarritasun osoa, da espezializatuekin hartu emanak edukitzeak ezagutzak errazago barneratzen laguntzen du. Ni hemen unibertsitatean ikerketa lerro baten nabilenez, nire lanak eragin zuzena dauka beste hainbat pertsonetan, eta pertsonekin hitz egiteak azkenean nire gradu bukaerako lana aberaztu egiten du.